Thank you.
otsailaren 19an gaude. Iria erabat suntzituta dago, hondakinez beteta dago eta oso jende gutxi bizi da bertan. 300 lagun baino ez. Hala eta guztiz ere, hirian dauden aliatuen agintari militarrek hiritar horiek bildu ditu Kadizeko konstituzioari zin egiteko. Hiritar horiekin batera Altza, Zubieta, Igeldo eta Adunako herritarrak ere Donostiaren parte direlako ospakizun horretara etortzera behartu ditu. Hori gutxi balitz, alkate kargutik kanpo eta zigortuta gainera dagoen Jose Vicente Michelena alkatea ere ekarri zuten, bera izan dadin herritarren ordezkaria. Plaza Berria suntzituta dagoenez, zin egite hori San Vicente Elizan egingo dute. Meza nagusiaren erdian, apaiza berak irakurriko duelako delako konstituzio hori, eta elizkizuna amaitu eta gero, jendea plaza zarrean bildu eta antxe egingo da irakurketa publikoa. Meza santu honetan Hernaniko udalak eskainitako 12 kandelen argipean. Izan ere, momentu miserable honetan ez dagoela kandelei argia emateko moduan. Agintari militarrek agindu diate meza santu herrian Kadizeko konstituzioa irakurtzeko herriari. Alkate berria eta zinegotzi berriak zin egin dezaioten konstituzioari. Bai, nire ardurapean suntzituta dagoen herri honen etorkizuna eta berrera egitea nahi baldin baduzue, behartuta zaudete Kadizeko konstituzio hori zin egitea. Jasutako agindu hori bete ezean, herri hontan ez da pakerik eta ez da berreraikiko ere. Izugarria izan da hiri honek izan duen sufrimentua eta nahi gabea. Neri ere Donostiko alkatena izen honi Jose Vicente Michelena zigor neurri gabea ezarri didate. Baina oraindik ere irauten duen txikizioa eta arpilatzea amaitu dadin, zin egin dezagun. Horrela bada, apaizauna, azaitez irakurtze hain onuragarria eta ona izango den konstituzio hori guantxe bertan. Kontuan hartu, hain malapartatuak diren, zuen foruan ezabatuak izango direla, Kadizeko gau jauntxoek ala behartuta. Kontuan hartu ere, Gipuzkoako ahaldun nagusiak ere zin egin duela jaurrezkeo konstituzio berriari. Gu ere behartuak izan